amikuzetik eta esperientziatik mintzatuko niz. Bereziki esperientzia zabalik elkartearen inguruan, egiten ditugunak badu 2009-2010 bifundatu ginuen elkartea, eta pixka bat eskoa ezpa ginuen erran ere ofizialki eskora elkarte funtzio bezala hartu ginuen, bide hori, eta ere nire esperientziatik zabalikekoa eta libertimendukoare, eta libertimenduaren funtzioa izaiten alda hau edo hori edo hura, bena netako agaz egotua zen da eta gai huni. Zenta, balima da agazioen bat egiteko hori zen bat. Hara, odean, agunt pizuzko eleak egaim egitut gaur, ez dute atxikitzen gauzaok. Hara, odean, hola, ezagitut, hola sarri apetik fan txoiten alko tuzie, bo, leherim eza. Bo, gusiko tuzie. Ordean, zerran behar da, usaian izaitxean iz, lehire bezala, eta bizike errexago dela iruditzen zait, guziko gaur nora joan den, bena, uste dut, parada ona dela enetako ere, gauzen, buskat ordenatzeko buruan, eta so bat egiteko zertan giren mentuaz, nahiz, pententzioa ondirekin, kurso bat ere emanen dutan, eta delako pizuzko eleuekin, edo eskema horiekin. Interaktiboa nahi nuke izan dadin, ikusten bali mauzie gauzat ez ulertua, gaizki esplikatua, ni fite mintzoniz ere noiztenka, hanbalatzen maniz. Odea, mintza guztian, ez da problemaik, berdin espada mementua errein dauziet. Bena, galdegin guztian. Eta bukaerarako eltsatuko gira denen pasatzea. Hene ustuko, solasetan ere oren bateko manua dut, denak barne oren batek di, nabardura guti izanen da ene solasean. Errealitatean nabardura badira, egan haut gauzak, denbora labur batean erraiteko gauzak, erraiten dira, briuta behau, zumeit aldiz, eta hortan ere, zuen galderekin, zuen gainen kundatzen dut, ere pixkat hori bali badira boksatzeko gauzatzu, eginen ditugu, ez da problemaik. Bi gauza hasteko, eskuararen xogotxarria mila da. Hori bat, ez dugu nola hitutan ere. Eta bada beste bat baliatzen dutana aspalditik, ikastolan ginenetik, da pilak edo bateriak, bakizue, usten dira baliatzen direlaik. Hizkuntzaren pila eta bateria betetzen da baliatzen delaik. Kontrarioa da, imaginazkitzie beti pila horiek, ez bat dugu baliatzen hizkuntza, bere pila usten da. Ez baliatzean da. Hori uste, importanta dela. Eta beste gauza da, dinamikan ulertu behar ditugula gauzak. Gauzak ez dira bate estatikoak, ez dakit beste gauzetan, hizkuntzan hasteko, aintzinatzen ez dena, gibelatzen erten den bezala, hori liberalek eta liberalek denek erten dute. Galtzen, mugitzen ez bada, eremua galtzen ditugu. Eta behitugu bi hizkuntza beden hemen, lugaldean, eta hor batek bestiaren gaina hartia du, jadanik, eta odean aleinan gu ezpagira moitzen, betiari gira galtzen, eh? Odea hola. Ba hori dazkitzien gauzak, eh? Izkuntz zapalduetan normalena galtzea da, zena isaz, eh? Odean gu behar bat dugu iraun edo garatu, obligatiak gira, eremu berriak bilatzea, irabaztea, direnak ez galtzea, behaz beti alako mehimendu dinamika batean izan behar dugu, hori. Ara, horian, zer zen gure esperientzia, zer da, lugalde untan, lugaldea pentsatuz jende lugalde bat dela, amikuse, bai lara bat, ez gino lehan behar den, ez bakarrik toponimia edo topografia bat, jende lugalde hori horrengan eragin. Eta prinzipala da, komunitatea, trinkotzea, osatzea, sortzea, giren bezala oso atomizatua begira eskualdunak. Gure eguneroko bizian, eskualdunik pasatzen aldugu eguna, eskualdunik edo eskueradunik edo kurutzatu gabe, eta biziki untsa biziki intaizke gola ere. Hori hala da. Hori joan gira bigarren erat, hori dian, pretentzio puzkagatekin, ale, inen dut eta kurso bat lehenik abiatzeko, ze behar du izkuntzak irauteko. Aizan dira lanian, sozio-linguista batzu, eta hor bereziki nik baliatuko dut
Unek markatu ninduen biziki, hau Txepetxen Jose Maria Sánchez Carion, hemen ezagutuko duzu batzuek, egin zuen lan bat ikaragarria, uste dut hori 1989 inguruetan, hau publikatu da 1991, espainolez, bo ez gira paradoxa baten gainean, eskualdunak, ez da eskualduna beraz, Na, unek indu, zinezko karpen bat, eta behar manu gomendatu espainola ikasi nahi ez zutenean dako, hau ero hauzie lehitu, ebatxin nahi hauzie, baina lehitu sustut, horrekan, xamarrek, hau atea zuen 2000 inguru, eta hogo teoriak eta konzeptuak eta askiuntza esplikatua dira. Eta herri eta hizkuntzen ekologiaz, egen nahi eta gure afera, ekologia afera bat da. Habitat edo ekosistema afera bat da, hizkuntzaren afera. Hori da ulertu behar ere, ez da zerutik edo ez dakit nola lurretik atatzen den gauza, da gauza kompleksu bat, nun hizkuntza bizira ondezake, hainiz faktore present bat dira, bera hala izan dadin edo gera dadin, eta gio, edo gara dadin, eta aldre bez, kentzen bat dira gauza horiek, biztan da, txup, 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 landareak bezala, inen da, zimelduko, eta gu ere egun batez. Ezo, no, aleinan. Ara, odian, horren ingurian hasten iz, odian, hor, pixkat, presentatzeko iztunak zer dira, inkesta soziolinguistiketan eta aipatzen dira eskualdunak, bakirela, ez da gizomat, euneko eta lau edo, eskualegi mailan usteot, soiten dut batzu baitakite, araiz, gogoz, eta Iñaki Urre Basok, hori xerrakatu duelaik, joan den otsailean, otsai uste honetan jindelaik, beste soziologo bat, aski interesanta, eta hau komentatzen dauziet, telekargatzia lagun argia gunean, bere tesiaren gauza prinzipalak hor dira. Eta gio, mentuaz, ateako da kanaldu den ere gure jendelaik otsai uste honetat. Balio du, jakitea guretzat importanta da, ale, guretzat, denentzat, diagnostika xuxena egitea. Behar bat ditugu urras batzu egin eta urratu, behar dugu diagnostika ere xuxena, inahala xuxena egin, eta inahala partekatua, uler dadin, zendako egiten dute hori horiek, zendako zentsurta doatzi. Hori. Eta hor, iztun osoarena importanta da, zenta horren buru, eskuaraz aizenik ari direnak eguneko 8-zpetik gira. Delako 8-4-8-an. Hiztun osoak ez dakit direnez, baina urbilago izan dira horiek hiztun oso izaiteaz, eta kusiko dugu konzeptua zer den. Ezin ez da, hiztun diglosiko. Hiztun diglosikoa da, elibitasuna asko anitz, azken egu jortetan, eta mentoz guai beno gehiago promozionatu da eskual munduan, alako bi hizkuntzak ikasten aldira eta autagoa, baina bon, batean egileik ez gira ari bestian, hori konpaintzeko izan da. Hortaz ere, pixka bat argitzea zenbait, eta jo bada funtzioena. Hizkuntzek funtzioak betetzen dituzte jendartean, eta bon, hortaz ariko gira. Bo, ez du luzatzen, sobera, pasatuko dugu inahala fite. Ara, horrean, Txepetxorek ateazuen hori. Etzen iturgina, baina hori ateazuen, hiru untzitako teoria hori. Hizkuntzak, hizkuntza baten erabilera edo jakitea kondizionatea da motibapenari lehenik, motibatua hote naiz hizkuntza horren erabiltzeko, motibatua baniz ezagutuko dut, ikasiko dut eta gero gehiago, eta ikasi arau gero erabiliko dut. Ados? Eta hori basan da bi zentzutat, ikusten zuen gezi horiek badoaz bi aldetat. Eta erabili doi jakinen dut gehiago, eta ikasi doi gehiago, kapazitate gehiago mintzatzeko, eta motibatuko nahu, ono gehiago, asebeteko nahu, zinez jende urosba bezala bizitza triste honetan. Oke, hori da. Eta orduan joite magira uruno, hori hiriuntzien teoria, jak, ara, badira bi ibilbide, irranden bezala, hori ba, ikasi hau ziesego gutiz gehienak ez, ez? Eta orduan berezko ibilbidea egiten da, haurra, ikusten da untxa, haurrak entzuten duelakotz erabileratik ikasten du. Ikusten duzu, erabileratik jakinen du zonbait denbora inburian, erraiten zaldia. Eta entzun eta ikas doi motibatuko da, ono mintzatzen gehiago eta abarta. Hori da, haurrein berezko ibilbidea edo ibilbide naturala deitzen dena. Tego bada bestea, ibibide kulturala da izan dena, gehiago lotua dena jakintzari. Adibidez, helduek gau eskolara doatziraik edo, behaute motivazio desente
Uste duzue, aduntzia bete, bete asko, ainiz, ainiz, eskuineko hori inutil horrek, ez du aski motivazio joiteko asko lato, no? J'aimerais savoir, mais apprendre, c'est dur, poa, j'ai pas le temps. Eta hatik, joiten dena aski motivazio duenak, ikasiko du, pixka bat, ikasi doi, erabiliko du, horren bada, ikasi aski ere erabiltzeko, uste duzue, dinamika hori zer den. Eta jo, alainan, untzi guziak betiak izan ditu. Eta bat ditugu, hainiz, etxemplu gure ingurian, ibilbide hori egin dutenak. Eh? Eta orduan, bi ibilbide horiek, joite magira ondokorat, hiztun osoa osatzen dute. Eta untzi horiek, izan, ibilbide, berezko ibilbide hori edo, naturala den hori, peko parteko estai aliteke. Eta hor dira, familiako hizkuntza, hizkuntza kolokiala, lagunen artekoa eta hori, eta gainekoa gero zientifikoa eskolan ikasten dena edo egin dugu administrazioa eta justiziaren hizkuntza adibidez hori zartzen alda edo kulturarena edo gauzak, ho, bigarren estaia hortan liteke. Eta iztun osoa hola da osatzen. Ez dakit lehenik gaineko estaia osatuko duen eta gero pekoa, ala lehenik pekoa eta gero gainekoa, ena, haurrak eman dezan, petik hasiko du afera, eta gero eskola doi eta gaineko untzi hori beteko ditu emekimeki. Eta bali madu xantza segitzeko eskolaz mitzatzen bere bizian, eta bere lanean, eta bere lagun artean, eta beterik atxiko ditu. Bena, gero, erabiltzea mugizten bazaio lanera baitoa noa bait nun ez duen eskolaz mitzatzen al, eskola, frantzesa ekin berdin, joan ditake Italia, frantzesa ez du gehiago baliatzen gaizua, eta galduko du metoaz frantzesaren menperatze hori gai batzuetan lehenik, eta gero, hala, urakzen? Eta orduan, heltzen gira, hola ipatzen da, hiztun osoak funtzio guzitako gaitasuna du. Oia, deitzen dute A ibilbidea haugaren hori, B ibilbidea, zeite genberga baita, izena behar dinaman gauzer, B ibilbidea beste zagutza kulturala edo erabilera ibilbide kulturalarena. Odea badira hiztunak A, B direnak, eta beste atzu B, A. Bena, dena mintzo dira. Ez dira beti B, A, beti mintzo dira ere. Odea, hori hola, oke, bagira, Avebrez hori oinarrizko gauza bat bezala liteke. Eta, orduan gertatzen da, bi hizkuntza behitugula, ze xantza. Odean joiten gira ikusteat, ara, bi ele, ele bi. Bat, odean, hori enei bilbidea da, adibidez. Etxen, sortun izan, eskuara mintzuzen etxeatean, eta familia batean, eta odean ikasi nuen eskuara etxen. Eta bost urte erditan, joiten gira eskolat, han eskuara ez da lan zen, gaineko partia zero. Eta hor hasi ginen, frantzesa ikasten. Uste duzue, champion, ze libitasuna. Eta gero joan arau aintzina, gero eskolan eta biziki gazte izanik eta itamen kontrata hori guzia, beste ondoko irudian. Alainan, frantzesezkoa beteot alde uzitaik. Lehitu du San Antonio, komikiak, eta ez nahi gauza, ikasitut biziko gauzetan. Eta frantzesez, iztun osoan nintzen, zeharrak ez da. Eta eskuarazkoa, uste dut eskualdun zahar gehienena hor gelditu dela. Ez baute lehitzen, ez badira zeginik zertan hasi, ez baute landu, gure inguruko ainiz jende, hola gelditu dira, gure ene belanoldikoetan eta. Eta gio, alainan, huri apalduz joanen da gero, konprenitzen den bezala. Apalduz joanen da eta gero egan dute egunon, zeharua eta gio geniateko duzia frantzesez. Normalden bezala. Eta hori, iztun osoa zer liteke, hau elibidun haute da, hori da galdera. Zinez, jo dut. Parazten dugu ondokorat, eta hori liteke elibidun osoa behaz, iztun osoa balima da. Lantzen duena bi izkuntzetan, bi mailetako, berdu parada izan, eta sustu motibapena uste dut. Frantzesa balima da bietari bat, hori, adibidez, urdina utziko dugu eskuarari. Eta frantzesa balima da hori, hori ez dugu sobera problemaik betetzeko. Zeta hori lantzera edo xirimiria edo lantzurda bezala gue gainera teldu da hori. Ez dugu kalkulatzeik, sartzen da, sartzen da, poro guzitaik sartzen zauk hori, alde guzitaik. Eta hor, aizeska gaurko bizian egen egote, mentuaz gure aita hemen edo bizian, ez zen mentuaz gauza bera. Ez ziren, hainbeste administrazioaren peko, ekoste duzik gau, zer den, ale, eta gau gau dira tresna horiek, eta autagoa, eta telebista, eta ez tekitze. Aniz gauzek indute, hori aize betea dela, egun urte barne, artetik, duela
Erren dut, mila behatzion eta, soiten dut adinetako, erremen, mila behatzion eta berroita hamar hartio, nola erren, etzen baitez bada, frantzesaren untzi hori hola betia, jendetan. Geoztik da, denbora biziki laburrez erren dugu, gertatu girela, holako biziare biziki aldatu da. Etzen behar borduak duela egon urte, edo duela egon eta berroita hamar urte, ez ziren agian behar borduak. Elite batek bazukean gaineko parte hori, latinez edo bazuen, mamasai germen derrate, eta gero berantago frantzesa eta sartu da, edo espainola bestaldean. Ena, erraiteko, langintzako iztegiak eta baziren, deiadanik egia da, gaizki mintzoniz, ez da menostu behar leheneko entzera, ez da arazoinik. Ena, erraiteko, iztun osoa, biziki guti gira, elibidun oso eta eskuarazko iztun oso. Eta frantzesezkoak segugu, aizeago, eta gaur aleinan frantzes utzezkoak ere, nausi, amaretaik, kontsideratzen balima da Iñaki Jorge Bersoen zeretaik, inkesta soziolinguistikoak landu dituelaik, eguneko zortzi dela aizeska ari dena eskuaraz, aizenik, aize ari dena eskuaraz, eta besteak ari dira hala hola eta horrekin heltzen gira eguneko amasei batetarat erabileran, jenden erranetik, ez da inkesta, ez da etxaminik, baina jenden erranetik, erran edu, laro goita laua, untzi horiek bezik ez du, eskuineko hori bezik ez du, bestia ez du. Zait, jakinen du egun hon edo kaixo, baina, hori da errealitatea. Hara, okbe, bada izkuntzaren jakit ikusaz jabetzeako hiru untzi horiek, izkuntza galtzeko duntziak direna ere, demora berean. Tegu bada, bi izkuntzak direlaik leku berean, nola, komplikatzen dira gauzak alere. Eta elebi egiten delaik, ikusten dugu, maila desberdinetako elebiak badirela. Eta badira, elebitasuna mentoaz bautenak beren baitean zait, baina ez dute biziki ateratzen al, erabiltzen al. Eta erabilerak du, ikusten dugu bezala, mementoat eta ikat, motivazioa behar da mentoaz hastapenean, baina erabilerak du gero, egota berriz indartzen, egotaren abiadura. Eta erabiltzen ez bada, galduko da jakintza, galdiko da motivazioa, zenta ez da ize, ez du jakin. Zumeet aldiz, frustrazio batzuk, jendea, heltzen dira lekoleko jendean, eni hori gertatuza eta amost dutetan. Hori niz, leku bat, ikusten du leku gura nun den, ez da gien horrekin nintzen. Eta bat batean, esaldia ezin fini, aditzen nun dugu behar zentzakatu, noa joan azten, ote maik behat. Eta hori txoke bat izan zen erentzat. Eta hor, delibero handiak hartu nintien, amost dutetan nartzen dira delibero, ez, prinzipalak. Abebre, ustez. Eta gero bizi bat ezin obratuz. Hora, holako gauzak. Eta hori dian, gio bada, hori gauza ono simplia da, gio bada funtzioen historia. Ekusten duzu, zari gut, beste, txartzen alien, haintzin, beste irudi bat funtzioen esplikatzeko. Hizkuntza batek funtzioak betez funtzio batzu betetzen ditu, ez zazie lasoin historiari, ez zazie bakarrik bati hor. Hizkuntza batzuk persona mailako funtzioa, persona mintzo da bere buruarekin, toka edo noka, ala baita egiten eskoraz, bere buruarekin, ez ponda behatzen bat aseurik. Eta behaz, personare mailako hizkuntza, gio familia mailan den hizkuntza, antika lanean den hizkuntza, jadanik hor kompleksitate gehiago badaz, eta lanean badira iztegi bereziak eta hori guzia, eta herri mailako hizkuntza, igaiten gira, ono, eta heltzen gira nazio mailako hizkuntzara. Eta ono baliteke kultur hizkuntza, latina edo greko klasikoa edo historio izana denbora batez, eta gira da hizkuntza internazionala, gaur inglesa dela egin dugu, leheno latina izan da denboran, baina inglesa da guai. Horean, ikusten duzu, bi hizkuntza direlaik, gure historia, ondarean hor magaztua da, nazio mailakoa, baziteken txegoo, mentuaz denbora batez, ez dakit, hasteko galdu da. Sartu da, hor nazio mailakoa da, gobernuek eta iten duten hori, bereziki hori dute influenzia gero egiten, administraziotik, justiziatik, poliziatik, edo diru laguntzetaik. Eta hor dian, txostenak imer behitira. Eta hor dian, hor naziotik hasi gira, mentuaz duela egun urte, pentsatzen dut, gure apes hain eskualtzalea, mila behatziunean eskualdunak asetakoak eta, behatzen delaik Jean Etxeparren idatziak eta, bai mila zortzion undarrian eta, Larrizoroko seminarioan, eta goi berzen, eskolatu berzen, haio berzen, eta ez diren denak apez ateatzen, baina edo hauzapez, apez, hauzapez, eta diputatu, eta hodean, edo mediku, eta hodean, han, Jean Etxepar, harritu zen, jakintzileik, eskoraz mitzuzila,
eskolan, ez ziren eskolan mintzo. Bai, apez hori guzia, Iria Arturuti, Zaharra, lehenoko eta gio, bestia hemen, Abadia eta Bitiñako zena, eta historio hori guziak, herrian sartu baitzen, etxe pare memento bat ez iskiatzeko, eta hori hartu zen, herk zutela menperatzen hori, eta dena izango iti baitzen. Eta badira, holako testua, aski egin gaia da, ez da, Frantziako gobernuaren afera bakarrik, Eliza hemen, elite bezala, behen artean frantzese da izien. Elite guzia funtzian. Eta dena paulekoa, eta ipatuko dugu sari. Eta emeki, emeki, oesten erradotan lantzarren giza, emeki, emeki, gauza behiti egiten zaku, eta ja, gaur, usten dugu, be, urdinez ezari dute, ez da gezen dago, personaren mailerat jautsi dela, eta handugukoa, hor dugu, gutiz gehienen egoera hori da gau, funtzioen egoera, hain dugu. Behar ditugu sortu gune batzu gau bezala, hemen izan dadin, ez da gizze mailetan gien hemen, lana edo erriaren mailan, mentoz nazioa, hori kurso honetan. Baina bo, eniz, hola, erteko, berdin du, takit, hori. Eta orduan, be ondoko diapoan, gu badugu partikulartasun hori. Hai. Txepetxan zeretan da horire. Ba, ba. Hai, eskema hori. Bai, nik hartutiet, untaik, Txamarrek divulgazio lana iten baitu txepetxan teoriena. Eta hortik hartutiet, kolorez baitira eta. Hemen ez dira, espainol ez dira, puskat, eta ilunagoa dira. Ba, tesia bat da, Basta jo, bajatu gale. Eta gure partikulartasuna, Espainia eta Frantzia, muga bibi aldetaik, eta eskolegia erdian. Oian, bon, ara, berde hori, bon, voilà, leku batzutan agian, ono berde hori heltzen da inortarat, bena biziki gutitan alere, Voilà. Bitxia da, nazioa, nola ezberdin zen da, nazioa eta erria. Herri maila, pentsatzen da, dela gure baiara edo hori, Eta nazioa da eskual herri maila, edo Frantzia maila. Hemen iduriza eta estatuen... Bada, estatuen ikuspegitik ira da. Estatuen ikuspegitik, izkuntzak, estatue bermatzen baitute diglosia ondarean, eta izkuntzen desegarpena. Hortik ikusia da. Hori du argitzen teoria horrek, argitzen du, Baita egite, mentoz behirean nireno jakinagoak gauza ditan, bai, hori da. Eta nazio mailakoa, gu biltzen gilaik gure artian, nazio mailako gure arteko minuriaren minuria hori, ez da abertzale munduare, da minuriaren minuria, eskoraz ari den hori, edo berzu txapelketan ez dinun, gure nazio mailako izkuntza da orduan, ados. Bena, hori da, delako pozentaia haiek. Horoko horki, soite bada gainetik, hola, porzentaika, majoria, minoria, hala. Horien gu berriz dinez ahat, barkatu, eta hola batut nota atzu hemen, artetik. Guk petigurako, bai, izan da, konstituzioa aldatu behar dugu, independentzia lortu, eta gautagoa, nahan artian da petigurako mohimendua, hor bagira beherian, ze petigurako mohimendu sustengatzen dugu, eta horrek laguntzen duen ere beste mohimendia. Eta ez gira egiten albeti galdeiten libertatia ez tegitze, behar dugu egin nahan artean, baginu bezala. Hori da petigurako mohimendia. Ikusten dugu, historiak ikusten dugu, gainbeherako mohimendua direla, eta erraiten da, Garabide eta Sarasuain eta inguruko talde horrek eta dute mundian, excepzio bat gira, 1912-ko ez dokamairu, gertatu den boom, eskuararen aldeko boom kultural hori eta izkuntzaren aldeko ondarean. Nada, belaunaldi batek momentu batez, deliatzen du, frankismoa dela medio, egin du, deliatzen du, tak, hemen eskualegia bada, eta ez da izaiten, beste lekuetan, ez da etxemblurik. Bada bat, Israel da, galdua zen izkuntza bat ezkizun bat mendetan, agas lortu duena. Bon, armada puxan bat, segregazio puxka bat, eta behar denean trebezder hori, gobeiz eusie, eta jameka nuen sustengoa, eta legeri eskazuia, nazioarteko legeri eskazuia, bon, dara, bakizie. Usteut, blu bakar dela, ez dugu bauzien ez beste goguan zieka, ez dugu hori nahi dugun, bon, kusiko.
Hori egola, goazen amiku zera, txasten aldugu itzaldia, fondo hori zahi, hala, zoazi, guai ba. Hori, amiku ze, hori, hala, iduritzen zaut, hemen amiku zera badira, nimen ogio, ni galazin txoktian iz, aize mintzon iz. Agnaz gune zela, beste lekuetan bezala, mira behatzi unian txegu. Inaki jurri basok agertu dauku, ipagalde guzia eta eskual kostalde guzia, itxas bazterra eta Nafarroen ipagaldia, Agnaz gune zirela mila behatzi unian erten du apebrez. Eta gehiago guai, badia konfeti ekipi batzu, Agnaz gune, errien euneko lahatanoia eskoraz iteko gai edo ari. Hoi da, Agnaz gunearen definizioa usteot larri-larri erranik ez dut biziki zautzen mena. Ez baitugu, ordean. Olako zei da. Eta hor da, alainan, elikatuko unzien historio hori, leku horretan. Eta hor, jendia eskora zei da. Joiten izka alerat, eskora zei ikoniz. Beti ikoniz lanean ere, hor lan egiten bandu dara. Uste duzie, zer den jokuan. Ordean, uste dut ale mila behatzion eta berroita hamarra arte edo, hemen eskora emaiten zela, izan entzen euneko hamar hori bat, Donapoleko... Baina, bazakiten, komerzantak ziren, obiate ziten jakitea eskora. Ez zuten mintzatu komentuaz, baina, jakiteaz, airian zen, ordean lantzaga, edo lantzurda, edo sirimiri hori, eskora zen ere, memento haietan. Nahizta funtzio guziak ez bete. Ordean, amigo zen bada, oita zazpieri, behatzi hamar mila biztan lehu, usta hamar milari buruz aigela, historikoki Baixenabarre eta Siberoko herria dira, ordu zuen mapa, Jean-Claude Maillarenek egina, etxetiargoaren presentziaz amiku zen. Haipiatuko, biherren gaila da hori, eta herriak ordu dituzue, eta badia herriatzu Siberuri lotua direnak historikoki, eta Siberuko sindikatari ere, bortiari, hara, bo, jakin behar da. Eta, Agnaz gune, egan adot hori. Gaur, inkesta sozio-linguistikoak egiten du, hemen baudute, nola populazio guti den, estatistikak egiteko, behar da, aski jende, eta hori, gu gira, Baixenabarre, Siberu, dena bat, erte dute, eneko berroita amarra eskualduna dela hemen. Delako dakitenak eta baliatzen dutenak, egan adot, eta nekez baliatzen duten hori guziak. Bon, ez da egun guziz ikusten, afen, ageri, berroita amarra dela, eh? Euskiat, sakelan atxitzen dute, anitzaek. Eta, hori, hemen badugu berezitasun bat historikoa, bai zuen Nafarroko kapitala izan agirela, kapitala administratiboa, mila bosteon eta oita zortzitik, nun baitan, mila zion eta ogoi arte zehu, eta frantxez irautza arte ere hemen Nafar instituzioak baziren, egen nahi du errege, ber erregeak inoen, domaia zen, Frantzia eta ber burien gainean bazian bi korona, hori, zesantza makurra. Eta, bena, bazien... Estatu nagusiak, baziren hemengo jendeak, egan nahi du, bazirela lege jendeak, legeko jendeak, juiet, nolazten da hori, prokuradore, grefier, notario, baziren egan nahi notario aldeuzitaik, memento egiten. Bon, egan nahi du, elite bat bazela. Eta elite hori, aski fite, aski aize, komprintu du, Frantzia zela haize ona. Eta elite hori frantzestu da alaina fitio, denetan inda, ez da problema. Egibena, hemen izan ez maila horretako, estatu mailako, nahizta estatu tipia izan jendea, gorteari izuz ziren, egan dut nik ena lokairioa behar txertatu, eta bat ditugu likugotasunak batzuk, indute kontra, Nafarroa Frantziako koroan urtzearen kontra, mila seiontagoiko ediktuan, indute kontra, nagio okusiotela iten zela, galdintu dute alokairu doble, lantzari doble gero. Egan dut, ez da hola usten, zira joan denak sasirat borokatzera. Hori, eta gio bada, espezifiko berezia den hemen gauza bat, ugi lurrak bat dira. Hor, beltzez, beltzi ilunez den hori guzia, hor dira, hori da 0 eta 1 metro arteko nibela duten eremuak dira, herriak, itxasotik. Eta hor, ugi lurrak ziren, boi harto lurrak. Eta hori den, bila behatzion eta berroita zortzian iradu inkesta, hemen nola baziren nobleak, baziren burgesak, dirudunak, afera historiori guzikin, ogi lurrak, egan nahi du, ogia da ekai espekulatibo bat. Orduko bursa ogia zen. Atxikitzen altzen ganerian, erazen kasuen etzain murtzitu, baina atxikitzen zen, eta hori den, presioa gorenian. Eta jendia gosez atxik, hori presioa goratzen da, eta gero saltzen da kario. Hori lehen ere bazakiten, orai ere. Eta orduan, dirua, dirudunak, dirua egiteko leku bat, eta haragia ez zuten frigoik, haragia etzen ditena espekulazioek haragiarekin. Horrekin ditena altzuten, hemen bazen posibilitatea handia. Behaz hemen, hainiz etxetiar izaiten da, herri batzuetan eguneko egun,
laborarien ehuneko ehuna etxetia, eta lur jabeak baziren, eta lur jabe horiek onartzen zituzten familie batzu lur horietan lan egiteko. Zer zen tratua, ekoizpenaren erdia, lur jabe kapitalaren zat, erdia lana egiten zuenaren zat. Ez etekina, ez mozkina egiten duten bezala guai irratian denek hor gaizki. Ekoizpena, eta produzitzen den hori. Guti gora bera erdia. Ez dugu erra, mena, Ranko Maliarenek inen du konferentzia EHZ eta gomitaturik ere ez dakit noiz, edo muntaketan jendia jindain, edo... Ba, ez dakite, ona, jakinen da, aski goiz. Eta esplikatuko hori guztia, nik lagi-lagi egiten dut, ez den beti erdia, mena, bon, ema dezon, lagi-lagi erdia da alere. Eta gero gain ez da, opariak eta hori guztia, eh? Eta neskak ere esei eman behar, eta bon, bazen esko gauza egiteko. Aberatzen alde, eh? Gaur den bezala funtzean. Behaz, hori zen egoera, populazioa pobrezia handian, guztien duzia zehiz, prekaritatea, Jondoni Martinez, Jondoni Martinez, behaz, kanpoa hogeiten altzuten aldi oro, behar zuten, orduan zen, deliberatzen, kanpoa lai hoiten, bon, edo likuz aldatu. Bon. Guztien duzia urtean urtekoa, ordean, bon, nahi terribelatzen bazen, fite, etzuen da geratzen manen, familien azteko lekurik. Orduan, berroita zortzian, gerla onduan, badago gobernu bat, nu komunistak ere barne diren, izan ziren kataskak landesetan ere esitiara urlartu ziren, izan ziren, bon, izue, forjarien kantia zautzen duzie, gau forjariak, eta ez badigu maiten behar den hori erriko dugu nausiaren etxea, eta horlako gauza gintzituzten, han ere, eta legea pasazte duzte, etxetiargoa aferma bilakatzeko. Eta odia, emeki egiten da, ustez Ranko dekartan du, hirurogoita hamaustian dela azken etxitiaga amiko zen, ez dute denek galdegin, legez posibila zuten, galdegitea hasi zuten, ez zuten errefusatzen al. Hauzitegira joan, hauzitegia beti etxitiaren alde. Hordean, aferman, jabek, ez zuten hainbeste kobratzen, goi, zen hektareako unenbeste. Unenbeste hori biziki apala zen. Eta hordean, etxitiarak hasten dira diru egiten, beren lana, lantxaria, norgan, ekoizpena eta etekinaren partea handiena, etekina ondarian, berendako zen. Eta hor, lur berri garatzen da demora berean. Ber epokan da, lur berri garatzen, eta lur berri heldu da, ogiarekin hasten da, eta gero artoazitakoa. Artoazitakoa multinazionalekin, eta historio, hor sartzen gira, laborantxe intentsiboan, erraitu agrokimia sartzen da, mekanikak, traktore eta hori guziak, eta hor, emeki-emeki, jendeak erosten ditu bere etxaldeak. Zetan, aberats horiek luga bazuten, bena zendako zuten, ez bazuen gehioko diruiki baitan, eta gero ondarian joan entzien abokat paiseat, ondarian zendako ez familia horiek ziren lanean, eduzuen lanetan arzen al, pobretuik. Hore, kompaitza duzue. Eta hor, jendeak erosten dituz. Eta hemen gauzatek ni joan induena zen, etxe xaharra, eskual etxe zautzen duen hori, hola utzi zuten, eta ondoan ditute vila bat, irurugoa, irurita amagurteko pasuera termikoitaik. Hori zen, garapena, modernitateak ekartzen duen aintzinamendua. Eta etxe zahagoa zebilakatzen da, zerrien dako edo traktorean zartzen da, ez egitzen. Hori, horrek, pixkat, markatu ninduen, huna jenintzalek, amiku zehat. Ez da, kanpoko behia bezalako ikusteko. Eta, odian, zera, eta odian, zein dute modernitate hori guzia, frantzesez heldu da, kompaitzen duzien. Horian leheneko pobre usain hori, eta usainak ere, lohi usainak, kaka usainak, hori guzia, kusten duzien. Pobrezia hori guzia eskuara zen. Jendia pasatu da antigitatetik, hori atxakak erten du, eta Piskat Eskolegi guziko historia da, antigitatetik modernitaterat, bat batean. Ukaldi bakar, eta hori izkuntza utzi du zerri makinean. Zen demokrazia zerri eskara joan, zera zen joan eskuara. Horean, erten dute, niga azitik geldu niz, han, eta iduritzen zaut, hemen, etena bortitza izan dela. Berroita, uita ama urte horietan, eman dira amikustar batzuale, gelditu da transmisioa. Eta nire adinekoek, bai, arbeatzen eta guztien dut, bakite eskora egunon eta hola, ez dira gai gehiago, gai baten atxikitzeko. Eskola entzun dute. Baina, familia horietan, aitamekin ere, susmoa du, eta iduitzen zait, kasu batzutan zuri, frantzesez daizela. Daukat joga, ni larogoita hamarrian jinginen gu arbatzea, eta aparte mundu bat hartu ginen. Eta, hau zuha mazen, txar bat,
erretetan zena, enetako xagarrazen orduko gazte behinintzen. Eta zera joiterako elakatzeat, jendetasunez, izanena, gu lausetik gira, eta eskoraz mitzatzen izako, eskoraz, eta frantzesez ere postia. Bon. Segitzen dut eskoraz, frantzesez. Berriz, hiruaren aldi bat, Biblia bezala baizue, ez dakizue. Hiruaren aldi bat, eta frantzesez ono. Eta laugarrenean eskoraz eman zien ere postia. Zer gana idu horrek. Alde batetik enetako gizon horrek berzuen eskoraz mitzatu, normal nahinako eskoraz. Naharen zat, ni nintzen gazte hori eta bost pasai urte nituen, frantzesez behar noen mitzatu. Haren zat, gazte bat, hola, frantzes nahizta jakin menditik heldu zela, fea mendi edo, galtzita burutite hat, ezen mendi agaz, bera. Egan edo, haren zat, inazen, adin ortako gazteak, frantzesez ari dira. Bon, gero eskoraz indugu, eta bera guai, hilakti hori, beti eskoraz ezan gira, ez da problemaik hortan. Kuste duzu, Arek bazuen eskora ono. Na, gio, ara. Oda, hori, haustura hondiak. Gio, erran behar daten bezala, Gaur garazin, gauza bera da, Festakit, gaztajake badira hemen, gazti inguruko batzu. Gutiz gehienetan, Gaut, frantzesez da, hizkuntza, etxe barnean, nun ez den biztadena, delako minoria historio hortan, Bintzo gira horoko gaz, Dako. Behaz, errana da, Eskoraz ere, ontsua bizin gintezke. Nola zez. Ara, segitzen dugu. Ordean, hori, ez tegut duze balio duen ez horrek, baina, erraiteko, irugoiak arte edo erabilera biziki handia zen, na doikabe atxikimendua beste numaitzen. Ez da, hizkuntzaren atxikimendua, inkestetan gora baita gaur. Gaur erabilera apelenean denean, animaleko atxikimendua bada, eskoren aldeko, jendia alde da, ez tegut, inkestak alat diote. Baina, bo, ez da erabilerara pasatzen atxikimendua. Hori dugu ikusten. Baina, bada, kontzientzia faltarenak. Ni ez du biziki maite delako noizena ziren poetak, hegoak behitu kantia. Artzek egin duen hori hizkuntza bat, ez da galtzen, ez da kitenetenek erabiltzen ez duen dako, baina handakitenek erabiltzen ez duten dako. Bo, behar du, honu kulpa guri gainen zari. Ea, nahu me, badia fenomenoak, aleike, normala da gertatadin, egan haute, gero da guk ze ahal dugu jardukitzeko, ez dugu gukan, mentuaz aski ahal, ahul baginen, eta ipagaldean, mentuaz gehiago egualdean behinu gertatu den historikoki, ez behira egoera berdinak, egualdean galduago zelaik, batzu hemen agitzen dira, joiten dira egualdeat, zaharrek ez da egite eskuara, nola posibile da, gazteke behar da bitzatu, bala, eta hemen kontraria, baina bai, historiak du iten hori. Kontzientzia faltak ahuldu gaitu peskat eragiteko gaitasunetan. Modernitateak ere izogatu gaitu poliki, behar da egan bezala. Hordean, joiten bagira uguno, kontzientzia historio hortan, baliatzen iz beste kursoat iteko, hori da, hori irakurri dut berriki berrian, hor Ibai Zabala Gandariaz erakasle bada, joan den martxoko biko iritzi artikulu bat da, nahi bozi berriz agapatu, emaiten alda hausia, tere behar bauzia. Hak, eman zuen, izkuntz, iztun osoa, eta erten du, txepetxetik duela ere, txepetx eta sarasuak eta garatu duten gauza bat, edo erabili dutena, hiruka, hiruhanka, dituena da, iztun osoa. Ez da, moiztean ikusi dugu, motivazioa jakitea, kompetentzia da jakitea, ondarean, eta erabiltzea. Hor, gehitzen du, kontzientzia, kompetentzia da, funtzio guzietan izkuntza gaitasuna izaitea, moiztean egana dugu, hori moizteko hiru seiuntzioa da. Kontzientzia da, kontzientzia soziolinguistikoa ekoaitea. Eta kontzientia izaitea, ze gertatzen den, ze gertatu den, nolaz gertatu den, eta nola iraultzen ahal den. Nola galtze eta irabazte fenomen hori berguntziak dira, ondarean. Eta hori, kontzientzia hori ez izaiteak ere egiten dela. Eta koherentzia da, alainan, gure biziko autuetan, hizkuntza eta erregistro autuetan, araberan jokatzea. Kontzientzia eta kompetentzia horren araberan jokatzea. Koherente izaitea, ez da beti aize. Horak egiten du hori, zein dira iztun oso izaiteko premiazko hiruankak, kompetentzia, kontzientzia, koherentzia. Hau da, bizitzaren esparru eta funtzio guzietan egoki aritzeko hizkuntza gaitasuna, hori egiteko motivazioa eta kontzientzia soziolinguistikoa,
are gehiago hizkuntza desoreka batean bizi giren hiztunak bagara. Alaina, egan dugu frantsesarentzat ez da kontzientzia beharrik, eh? Eskuararentzat beharko da. Eh? Eta horien arabera jokatzea hizkuntza erregistro hauti dagokienez. Urrunago erten du, hasteko eta behin, soziolinguistika lantzea, helburu duen kurrikuluma, sortu eta ardura hori zehar lego bilakatu beharra dago hezkuntza plangintzetan. Badira erakasleak hemen. Iada eskolan behar dela, errandut irratian, mentoz fiteska, ez tegin zunuzia, mena, enetako, aspaldi kontzientzia hori bat, krimen bat da, krimena edo, mentoz krimen, ez tegin noin nolagia den, jendia bizi bada segitzen aldo, bakotxe bat du bere ardurare, jabetzeko bere zeretaz, mena, hemengo egoeran, eskuara erakustia hemen, eta hori laxatzen du kanpoan, eta frantzesez mitzu dira, nola zez? Na, ez bai egu esplikatzen, puxkat, gauza horiek, adinika ez dugu bosturtekoari eta amabi edo amasei urtekoari, iten, ara, nola egiten dugu, eskuara erakutziz, ere esplikatzeko ze mainutan sartuak diren historio hortan. Hau ger, mena burrasuek ere, alainan. Eta ez dugu iukatuko eskuaraz, ez. Ez da, da, beste manera bada eskuaz egiteko. Gure funtziotai bat, uste dut, helduek ere formakuntza egitea dela, eta zabaliken hori lantzen ari dugu. Gauza horiek konprehintu zer den. Eta ez du balio kexatzea, ehun urte behar zen eskuara galtzeko, beste ehun urtetan, hiru belaunaldi, erten da, hiru belaunaldi galtzeko, hirutan, lau, are gaur bost egin dut, bentoaz, ez da, voilà. Ez da, guzti duzu, eskala zer den. Bakotxak inberdu beria, ondarean. Korrika bezala da, iten dugu gure tak, eta emaiten da makila bestiari. Hoi da, importanta. Diferenti, uste dut, ikusten dela hori hola ikusiz. Loiteko eta hori importanta da. Dok, eta azken itzazen, has gaitezen bada, eskualiztunok bizit dugun errealitatearen kontzientzia hartzen, eta bera erakusten zein irakasten, hori izango baita etorkizionari koherentziaz eta kompetentziaz erantzuteko bide bakarra. Bestela, ez badugu hori usteot desmobilizatzeko agazoin guzia baditugula. Eta ere, eskuara gorrotatzeko, hastiatzeko. Zenta, zer da bordela hori, nunez egin dute borraso horiek. Eta hori ikuste dugu, belaunaldi guzitan badira, berantago berri zeldua dirare, zenta EHZ-etan edateko eta hori untza da, interesanta da. Na, erraiteko, ikuste duzu, ze fenomeno frustrazio eta sortzen alde. Erte dute, beti, entzun dut, plazarakoa, frustrazio honak, eta badirela, hain bat obe. Balea dizagoan. Eta orduan hor, hori zen kursua, eta horrean, ara, ze giden egoeran, ze egiten nahi gira, ondarean. Egiten nahi gira, usten dugu, eskolaren gain, gaia. Eskualdunen gain, gero gehiago, gure problema da. Ari gira, hain gira guti, guai. Gero badugu, demografia problema bat, 2000 biztan legeio urte guziz kanpotik, ez da 2000, da 10.000. Hori ere behar da, kondua batxik. Horten barnean badira ikasleak ere, universitaterik ez izaitak ere, hori badu eragin handia. Nabo, da 10.000 sortzi, ez da berdin erretia 2000 eta 10.000, enetako. Afe, agas, uste dut, hori bat dela, beti badugu efemismoetan erortzeko historio hori. Eta hori guzia da efemismo, edo desbideraketa, edo kompentsazio, edo, eta hori, horren azkarra gira, jende bezala, bizi behar behitugu, koño, ez dira beti eiko. Importanta da, atzabaiten dugu paliatibo batzu. Horean, kompentsazio, atxikimenduarena, ene ustuko, bombe, debekatu behar da, guai, atxikimendua. Ez da gitik. Jo, ondare gintza, hori guzea atea dira, etnologia, mitologia, zomat jende etzauko mitologiaz mintzo, joi, zomat proiektu horren ingurian, ikusgarri, frantzesetik gainera, ez tegin nola egiten dute mitologia frantzesetik interpretatzeko, eskoraz biziten gauza bat da. Eman dezan, posibetela. Kultura, uste hot, kultura gaur, eta zea hondi batekin zarri hot, ez da ezpeitaka batekin gehiago. Eta gaurko, guai, hain dut, beste izerdi bat entzera da, baina laragoi urtetan, nor zen ari antzerki egiten eta historio, talde horiek, gugine ari hor, eta nien zautzen taldeik aizenik. Din dira zen dupei deitu ziren horiek, eta ez tegitze, eta dirustatu dituzte, eta din da dirua, eta gero profesionalismoa, intermitentzia, eta baziren lehen ere, baina. Konbezu ziren, eta hor, behar da bizi, eta publikoan onda. Ehoi, hainen dugu, soiten badira delako kataloga eder horiek eldu dinak,
Baizue, eta eskual elkargokoak edo zain, funtsa, nor nahi egiten du. Sartu dira instituzioak kultura egiten, hori dara diferentzia. Lehen, ez ziren okupatzen erriko etxeak, departamendu. Hasi zen, departamendu hasi zen, gero pagatzen zituen horiek edalako lujalde antzoki deitzu zen gauza hori. Bo, eta denak egira eskualdea, denak egira egiten beren programak. Eta zuzen liburu hori, biga eskualaz, lau frantzesez, eta gero bospasei mutu, dantza eta historio. Egin zuen eskualaz dela hori. Ez, frantzesez da. Gau ez duzie. Eta gero bada, itzulpenen hau, ikusak eta itzulpen hau dira, odea, zer da hori berriz. Zer da giro hori, eh? Ara. Eta gero, bo, hori multikulturalismoa, champion hori. Eta multikulturalismoa da idekia gira, izkuntza guzia, dretxo dute bizitzia, ez da problemaik. Eta, hala egiten dugu, mena multikulturalismoa, enetako, frantzesez, komprentzen den gauza bat da hemen. Zeneta eskuara da, bilakatzen da, soinu bat gehio horren barnen. Horazen duzu. Eta orduan, ni multikulturalismoa inbehar bat dugu, beharko dugu eskuaratik egin, kasu. Bon. Eta hor heltzen gira, eskalatogaren irudirat, behaz Iñaki Jure Basok eta Jose Bizkik egin marrazkia, argiako, argiara dut ikusten da. Ikusten duzu, jara gure eguneroko lana nahi bat dugu eskuaraz bizi. Bada eskalator bat, gainbehera doana, zer nahi egin de traban, eta gara dugu, igan, behiti doan gauza bat. Gomezo zi? Charlie Chaplin iten du piskatola. Hara, piskat zertan gira. Haize kontra ari beharra, eta hor bada gauza bat, erra nahi du, zer ulertzen dute gainbehera doatzen horiek, goiti doan hori ikusten dutela, ikusten duzie, bada alako talka baten irudia zarri du, eta ikusten dut, harri durazko begirada horiek eda. Eta hor, bizi gopiatzen duenik, eta jakin joan dena ileitekoa da, hau jakin, bersua zaida, baina ez du, ez da bersuaren gaia bakarrik, Miren Artetxeko aipatze karzen du solas bat, Luisa Martin Rojo batena, enoena zautzen, eta nola esplikatzen duena menpekotza normal bizitzeko mekanismoak zein diren. Lehitzen dut, norbanakoek onartzen dituztenean diskurso jakin batzuek zabaltzen dituzten gizartearen errepresentazioak, barneratzen dituztenean haien buruaz diskurso horiek proiektatzen dituzten irudiak, eta indarrean jartzen dituztenean beren buruen gaineko kontrol mekanismoak, beren burua disiplinatzen dutenean, normala den hori onartuz eta beren buruari inposatuz, ezberdinak ezabatuz, orduan betetzen da menderatze prozesua. Diskurso bat, lantzurda eta bezala, gure gainera erotzen dena, eta normala dena. Guk, anormala da guk esplikatzen duguna, hasten begira esplikatzen. Eta anormala da gure artean ere, uste dut. Gehien bat. Eraten dut zen da, ez da izan. Orduan, Gero, irudi hori, zera, ez nintzen omartu lehen aldean, hemen zera parolen ikusten edarik. Baina, hori da kontrasentuan izaita, ez da, jendart hori aski eri izan behar da eskalator bat hartzeko jausteko. Hara. Bai, bai. Bera, uste dut, jendia konten dela jausteaz, eh? Ikusiz, nora doan, nora egan kogontea. Eta naski zola ez dugu nunkia. Horean, parazten bagira ondoko irudirat, hori da, zertan gira men egiten dugu, amen, menpe, amen egiten dugu, ala sormenez egiten dugu, hori da, piskatu, ez jokoak. Eta, orduan, uste dut hori diskursio bat izan dela, abertzale menduan, hainitz, eta uste dut lotua dela ere eskaldun zaharrer biziki. Ene impresioa, ez dut estudiorik horre gainean errein dut, eskaldun zaharrak bere baitan du eskuara. Nik ene baitan du, nik pasatutut denbora, memento, emozioek gorpuzean markatu dautate, gazte denboraan, eta komentzuzia, dira, horroitzen ez nizan, amaren edo amatxiren besuetaik. Eta gero gaztean, indizugun pestak, eta eskoraz bizi ditugu, noregan bizi izan ditugu ernazgunean ginen, etzen problemaik, belaunaldi alazen, kantuzugoaz eginen alde uzitat. Hortik aintzina, frantzesez, aizea ikuniz, ni beti eskualdunan iz. Uste dut, eskualdun zaharrak,
frantsesez aidelaik, eta gero pentsatzen zuela eskolaz aizela. Duela. Baina, bada ere beste hauzat. Intelligentzia eta modernitatearen plus hori, plus balia hori, frantsesak ekarri dako. Eta diglosikoa da, bera, zetekit jenden dako egiten alde denez diglosikoa giela, hori, hemen, zetekit, baina bo, nik egiten dut, usteo badela hori, aleike gauza seriosa edo, nahiz eta abertzale edo eskualtzale izan edo, ale bada nun baitzea ito, txoko batian, ez bada egin indaga eskuararen bigarren estaia betetzeko, zeta egen nahi du hor, frantsesaren berplazerak atzemaiten aldirela, literaturan, ez dakit zertan, fen, komentzuzie, Oian, hor badela zeit, jokatu dena, eta egiten duena guri defendiatu dela, artikuluetan eta, baditu frogak, gu behar ditugu konbentzitu besteak, frantsesetik, ara, frantsesetik konbentzitzen bat ditugu, ze konbentzitzen ditugu debogu, ez eskuararat. Hor bada zeit pentsatzeko. Ala inan, eskuarak behar bat ditu delako funtzio horiek igan, beharko dugu jende horrik inkundatu, jende horrek ditu zarri behar aurrak ikastolan, joan gau eskolararat, jende horrek, eguneko lahatanoia, ez dugu ustena albe egiza, beharko dugu horiekin lan egin. Odean, frantsesetik egine ditugu ya, nola zukain dute eskuararen aldeko zeit, gu gira frantsesten. Odean, hau bada, gauzat, ez dakindik ez dut erantzunik baitez bada, horazen duzea, ikusten du baila sail bat hor puskat, eta belanaldi gaztek landuko dituzte. Eta, pentsatu zuek, gehiago ezkuntza eskora zukandu zien horiek, Hala, ez da erraiten dute, goeiko basua bizikia palagoa dela goede monako meno, bera, bau, eman dezan, aleike. Zuek bi untziak, bi ez da ia bildutitzue, ale eskuaraz. Ez nahi bezamat, ez mentuaz literaturan, eta sozio-linguistikan, eta ez duzik ikasi, bau, oke, dakor. Mola da mundia, frantzesez erola da. Baina, komentzio ze, odian, zuek ez duze berdin ikusten araiz. Ez da hori interesanta izan da, mentuaz beste itzaldi bat entzat. Nola ikusten duzuen goza hori. Eta gio bat da, beste artikulu bat, oaizteko eskalatogari errepostu, espada zabalakuntza ikusten, asimilazioa martxan delako da. Eta hor bat dut, zarriot testua hor, hola izio lehituko dut dene batean. Hane ablan edok, hor argian, joan den lehitian ere, horre buru joan den lehitian behizik ez dutirak hori, bestela ez dutirak hor zen. Erdara, ez da jada, zapalkuntzaren sintoma gisa hartzen. Denok dakigulako erdaraz, nola zote, eran egin moenguek. Haka erran duzera gatikote, baina bitxi da, eh? Denok dakigulako erdaraz. Eta hizkuntzak beti onak direla dioen ideologiak aduzituta, hizkuntza batean etxaitasunik egon ez daitekela sinestera iritsi girelako. Baina, menderakuntzaren ordez, hor, kulturanistasuna besterik ikusten ez duten horiek, nola azaltzen dute kulturanistasun hori eskualegiaren alde batean hain espainiol kolorikoa izaitea, eta hain frantzesezkoa bestean. Zabalkuntza esenditzea, jauzi kualitatiboa da asimilazio prozesuan. Ez dut berriz atzeman, baina herrien desintegratze faseetan, baina lau fase, ez dut berriz atzeman, hori, eta domaia, ez dut aski dukak, don bora duik, eta ez tegit asimilazioa hirugarren ala laugarren aden. Tegit hemen bat dutze batzuek gogoan, ez. Ez aldiko izan da. Oke. Hala. Hala, eldoniz berriz. Amiko zerat. Zer egin egoera demetzelakoa denean. Goiti buruzko, guaiztien egen hau deia, salatu dut. Baizue hori, independentzia behar dugu, konstituzioa aldatu, ez egin ikze, hauze peza berzalea eta eskualduna gainerat, izaitekotz, eta herria, eta behar dugu jendeare masak kritiko bat behar dugu, izan. Hori guzia izan da dien ere, ez dugu hula ukanen, ez dakute emanen. Eta, behaz, hemen nik aipatzen dutena, da hori gure artekoa, eta horizontal tasun horretan, vertikalari buruz hartzeko partez ari behar da, ez da hori kestionia, eta badela zeit iteko hula. Eta biztan dena, iztun osoen kopurua emendatzea. Hori da izanen gakoa, bihar eskoraz bizi behar bada. Ez da izkuntzarena da ere dentsitate historio bat, hori ahantzi zait. Dentsitatearena biziki importanta da. Ez bada leku batean
Jende aski, bai, ez da bakarri egiten den gauza, izan da, bakarri egiten alda, John Miranda egin du, dentsitatea, zentak aniz hizkuntza jakin du, eta ikusten dugu, ze liburuak, ze prosa, ze literatura atea duen gizon horre, Parisen izanik, bulegari zen egunaz eta depresibo, eta egiten du, atxetan ere. Oh, eta gu ere fisikat, eta ordea, kuste duzie, hakin du bakarrik, oke, okay, ba, zuen harremana, beste atzuki, baina egiteko, dentsitatearen historia biziki importanta da, fenomeno persoena, fenomeno anormal horiek eskampo, jende bat, jesizun osoak importanta dira, hizkuntza bizi berritu behar baitu. Beti ari da mundua kambiatzen, gure behar gudua kambiatzen, eta behar da, beti, eta hoi gazte gertzen delaik, ba, ez dute argotik eskuaraz, jotako dira espainolerat eskuara tabian, dentsitate eskasa problema da, baliz dentsitate aski hizkuntzarena beren inguruan, eta ez bakarrik eskolan, beren familietan, beren herrian, ikasiko luzkete guk belezen gintuen, eta zera gue denborakoak, bena erenaut, baziren, eta izan ditezke. Dentsitatearena bizik importanta da. Hizkuntza ez da gramatika eta hiztegia, hori behar du burien txartu, ez da elibitasuna, ez da to gauzak hola truk elgar translate bat, guztu duzik nola den Googleen translate, hala baliz bezala, ez da hori hizkuntzarena. Hizkuntzarena beste zei da, eh? Oiztan errandutana. Gure gorputzean, gure biologian, xertatuak dira, integratuak dira, gure emozioak, gure bizipenak, eta hizkuntza erlotua dira horiek. Hizkuntzetan, hizkuntzetaik bizi izan dira, eta beste osatzuetaik ere biztadena. Dena, konpensatzen zuen. Eta horrean, untziak beteko ditut bi hizkuntzetan, baina gauza berdinak izan dira bietan, ardien kundatzeko jakinen dut frantsesez eta eskuaraz, mentuaz, batian nahi zio, eta bena, beste gauza desberdinak ere badira bi untzi horietan. Hora zen duzue. Eta, bora, behar bat dugu erran, interes bat badela afera horretan, hori egenen dugu, aize gehiago gauza bada, iten delaik hori. Iztun osoarena, bi hizkuntzetan. Bena, bon, hori gu eskuararena dugu nahi. Bena, bon. Hora zen duzue, zer den historioa, Odean, joan egira, ari gira altzen, Miki, proposamen bat da, eskuara elkartearena. Ni ez dut eganei hori inbehar dela denetan, egan ezake, aize, bena, hori da gure proposamena, abiatu duguna, hori eta libertimendua. Behar urteetan zen kasik, 2006an hasi zen kitzikatzank, entako hor da, entako hor gauzatzen da teoria horien, hori da, obratzea teoria batzu, entxeatzea, entxeatuko dugu gauza hori. Eta zabaliken eskuara elkarte bezala. Elburua behaz, iztun kontzienteak biderkatu, bo, sortu dira, eta hegemonia guneak normalizatu, eta erabilera emendatzeko estrategiak, eta aliantzak, aliantzak, ara, iztun kontzienteak behaz, bakizue, eta izan da, 2018an, siadekok, egin du inkesta bat, ez egin du manatuik, eskual kulturari buruz, eskual kulturaren kontsumoari buruz, adibide bat da, Bari du, jakineko zenbaki batean badira emaitza guziak, eta uste dut interneten ikusten aldela ize. Eta 2018koa da. Eta hor adibidez, dikasteko dezuko ez da kontsumitzen eskoraz. Diskoak ez dira saltzen, normal dago, streaming. Eta literaturan adibidez, agian liburu kopuru berdina publikatzen da, baina tirazak, tiradak eskoraz, aize apaldu dira, biziki apaldu dira. Ez dute, bosteun egiteko, behar da izan idazle famatu bat kasik. Hora zen duzue? Odean beste bat, ire dute egun edo, eta gio saltzen bada, egin dugu beste egun. Hora zen duzue? Zin nola, eta alere, ez du beste gauzen kontrat deuz ebena, literaturan da ere hizkuntza egiten. Eta estatu hainitzek, edo hizkuntza hegemoniko hainitzek, literatura azkarra garatu dute. Bada lotura bat, ez dakit somatekoa, baina bada lotura bat. Eta somat lagun ez ditut, frantzesez lehitu dutenak. Ikastulako borraso, abertzale, eskualtzale, eta eskuaraz mintzo, problemai gabe. Ez dut estatizikarik, baina erraiteko, nik ere lehitzen du frantzesez, abertzatu. Ez da problemaik, baina, ala, behar da eskuaraz ere lehitu. Nahi bat dugu, dentsitate eta historio hori guziak. Hora, iztun kontzienteak, gio hegemonia gunean normalizatu, Hala, hori esplikatia hori da, funtzioak berreskuratu. Lanean gira nun bait, bali magira hiru eskualdun, jaka. Ez da iztegia frantzesez delakotz, delako laguantxako launtzena, dena frantzesez da, delako webunea hoa, eta ez da horrengati frantzesez daiko gira, inen dugu eskuaraz horienekin aldun uro.
eta konzeptuak esplikatzen ari, hori zen, hori bada, eta gero behar da enpresetan eskora ikasteko kursuak, eta hori garatu behar liteke, kontziente baginen erak, hori behar da, badira diru launtzak, posible da, ganot, jendeak, atxikimendua duen jendeak, ez zia dena kontra izanen, bai, hori beste gauza bada. Badut susmoa, irabazten hasten bagira, atxikimendua duten batzu, kontra jarriko dira. Eta ez da eroso izanen haientzat. Ba, ez gira hartan. Baina, odean, urras bat imer dela lantegian eta hori bada, bera biziki pedagogikoa izan. Eta irabazten den gauza da, iten alda. Baina, berda aliantzak imer dira, berdea gauza prestatu, berda... Ez da frantzesa ikastea bezala. Edo inglesa. Eta erabilera emendatzeko estrategiak, egan nahi du frantzesa normala den gunean sartu behar dugula eskua. Egan nahi du estrategia behar direla, ez da hori iten, hola, txik-txak nik deliberatu dutelakotz. Eta egan nahi du etengabe hor igurtzean girela, freti-freta, torratzen ari, toreatzen ere biskat, mundu horrekin, eta mundu hortako protagonistekin, eta jefeekin, elkarte buruak, tokiko autetxiak, gure kasian, ari gira, enpresariak berdin edo. Horazen zuen, hor gira, etengabe huriekin ari behar dugu, irabazteko terrenoak. Eta, aleinan, hube aliantzak itia, etxaikoa baino handiagoak. Eta hori, eneustuko, esperientza erradikala. Zenta, pentsatzen dugu, hiztun osoak zentruan ezagiz. Hori da, usteot, aldaketa balima da, gaur zei behar hauzea txiki, eta hori, niauk ere, sinesten nuen, zeta bo, gu Elizan naziak izan egira, gazteik, gara hori sinesten, ikasi dugu beste hauza atzure, baina ez sinesten ere, eta hor, sinesi nuen afera hori, baina bon, argumentuak, behar zinera atzeman, lagunen konbentzitzeko, duela masai urte, eta bon, eta indugu, atxikimenduz, eta gio emiki-emiki ikusiz. Hori hor, bada eskema, aski interesanta, ere, gaurko gizarte antolaketa hori da. AB, hori zen ziste, AB, BA, eta gira badira B, eta badira A, eta badira 0, 0, eskuara zer naut. Horiek dira AB edo BA, AB edo BA, frantzesez, hori da gure gizarte antolamendua. Eta seguro, zirkulu zuri hori aizia ondiogoa da, behar baliz proporziotan amintzatu. Eta hori da gauko antolamendia, eskual iztun osoak agont periferian dira, edo zoen ekintzetan, eta berdini, inexistente. Eta gero hori duan, erren nahi du, guk imeak duguna bestea dela. Hori, behar dugu zentruan ezagri, iztun osoak, behar ditugu, sortu dira, emendatu, numria, ta-ta-ta, zentro-zentroan, eta gero, atrakzio bidez, ekartzeko zentrorat zerak. Dira, galtzen ari duten horiek, edo irabazina iluketenak, ta-ta-ta, eta zeroko horiek, ere, araiz egun batez. Hori liteke lana, konzeptua, ez tegen horrega meherden hori, paradigma, horazen zuen, pentsatzia eskoratik. Eta eskuaraz, maialenek egantzuan bezala. Hara, orduan, zer egin dugu, hiru helburu zagitugu gure estatutuak egin gintuen, hiru helburu, erabilera gune eta uneak bultzatzea, eta guneak baino gehiago uneak dira, eta guneak bai hemen baiteke, mentuaz. Eskualgintzako aktore desberdinak saretzea, helburu horren harira. Konstatazioa da zen, ikastolak galditu animaleko investizamendia, denboran, lana, burrasuak, aurretipi eta autaua, eta aizira taloiten, ta-ta-ta-ta, eta gio, bara, horiek bila bat, eta gio bat ziren beste bat gau eskola, eta gio etzinen kurutzatzen, eta historio, eta gio bat ziren gaztetxekoak, eta normalek behen bizia emaiten dute, ez dute deuzen meharrik, eta gio zera kizikatzakekoak, eta hori hasi ginen saretzen, emiki-emiki, elgar bildu, eta izkuntzaren inguruan zeiten aldugu. Eta hor, uste dut, gaur dela eguna erraiten aldut, bentoaz, lekukuen aintzinean, eta Euskadi aurrean, zera, pozitiboki baloratua den gauza dela, korrika antolatzen dugu elgarrekin, eta datorren korrikaren abiatzia agian hementik ginen da, eta indugu txosten bat, xiotarrek ere, gandote,
ikusiko. Eta gara idut, ez da problemarik. Elgar launtzen dugu, bere ala tak-tak ideia bat bada, eta hor gira. Bada, alako komunitate zer hori ari da euntzen, pixka bat usteot. Eta gio libertimenduan ikusten da ere, komunitatearen biziki azkarra, usteot, hori da, zinez, ekintza bat, paradigma aldaketa. Ez ginduen neuren beharrik, ez zen etxemplurik frantzesez hortaz. Geniala zen, zen hor sortzen ginduen gauza bat, ez zena konprintzen al frantzesetik. Eta hor bindu dugu jendea, bizarra gazteak, eta helburua zen eskuaraz bizitzea hori, eta hori emek-emiki irabazten da, zenta mentuaz egun guziko biziak astapeneko bilkuretan frantzesezko atealdiak eta aldurea iso, eta emek-emiki, eta gira da katarsia hori, egun hartan den zer hori, plazer animaleko hori, plazain historio hori, baina bada ere, jende hori guzia, barne dena katarsia horretan, hori da importanta. Eta aurten bezala ikusi bauzie, uste dut, elburu, ez dakit berriz iten alko den, hori amar urtez, hor bazen, trinkotasun bat, isiltasun bat, eta zinez, eta gio, genia, nik utzia bezala, ikusten da, ondoko belan aldia, fenomenal, ahi dira, eta zinez, leheneko ere, bizta dena. Kasuin zehte dute. Horiak, eta hirugarren zera, erabileraren erronka jendartaratzea, erraiten duena igurtzi historio horiek. Hor, entzatzen gira. Egin dugu txaiustegunak, hori larogeita amazazpietik hasiak ginduen, hori zen embrioi bai, deia, pentsatuz, zenta teoria horiek larogoi urtetan, horren buru, larogeita bost edo uste nahi zen, AEDE sortzen da, arrasate eskualdun dut ezagun, lehen eskuara elkartea, eta egiten dute aldizkari bat, telebista bat, herria merean, animeleko zera, eta dena eskuaratik pentsatua. Hori zen etako talo itzultze bat, ordutik, eta gio txepesen teoriak, horren ingurutik izan zen, hainitz, intzuten, hainitz formakuntza eta horren ingurian. Eta hori, alatu nintan mazazpian nint bat dugu, hori zen, baginen bigao, lanpetuan, nik astolan ez dugu zain nintzen, eta indugu zei txinplein behar dugu. Ez baitugu iraunen, eta hori ere bada, ez dugu erre behar, behar da kasuin, hori ere. Zeta iraupen luzeko afera dugu, entzontu zi, hiru belan aldi gutien ez. Hordean, ez dugu erre behar ondoko urteko, behar dugu iraun. Eta hordean zen, bon behinen dugu hori. Zait impactante, primaderan, bakindakien primaderan dolaren itzuliarekin jendeak emila duela ateatzeko, eta gero libertimendua jinda, gero. Eta hor eginen dugu, eskuaratik pentsatu gauzak, egoaldeko, ipagaldeko, emazte, gizon, rakatzen dugu. Simplia da antolatzeko, eta iten dugu. Eta abala, eta marxatu da, itzulpenik gabe, zen egiten, egiten da gioztik. Horean egin dugu txai joztegunak, astapenean egin duen telp tailerak ere, basena barre mailan, eta formakuntza batzu, soziolinguistikaz, gazteekin egin duen, txamarrekin, Hora, gioztik intugu, badugu webgune bat, nahi bozie, eskuarazkoa, izerri interesanta, eta mail paper bat, newsletter bat egiten dugu, hemengo gertakariekin, urtean amabikoat, barretzen duguna hemen, zuait aldiz zabalago iparaldean, edo egualdeko lagun batzu erire, hola. Bersu afari, bersu baskari, kantu baskari, mediatekan egiten dugu autore batzuk agazten du, ez du literatura bezin jende tiatzen, biera delaik eta badagi jende. Irakurketa publikoak egin ditugu, hori ere aski interesanta da, jendeak ez du irakurtzen, behaz ezagriko ditugu irakurtzen. Manex ez dozaintzin poema liburia, Lahatanoi amikustar heldu. Kasi Lahatanoi bazien este lagun batzure, manezen lagun batzu, beste nun baiteko, baina erraiteko. Eta gero indugu minan ere gazteekin, oita amost urtez betikako, ama lau urtetik, oita amostetat edo, gutiz gehienak, egun bat bildu dugu, Lahatanoi amost egia egan. Minean liburua leheritzeko, gehilan lan du, biziki, erra nahi du, erakaslea ere laguntzen dugu, ez duzien, bada horre saretze historian, eta alainan ametsek agazten dugu, iten dugu etorkinen elkartearekin gaualdi bat eskoraz, eskoraz funtzionatzen den elkartea hori, nahi iten dugu, eta gero amets badoa geletarat, hor kolegio eta hori zen. Ikusten duzien, nola horrek sortzen duen. Eta eginen dugu, guai, egin dugu 2017an, eginen dugu berriz, elebidun, hemengo eskola elebidun, eskola elebiduneteko eta ikastolako haurren, hori proposamena egina dugu erakasle, guai, behar dugu bildu, datorren lagazkenian,
bildu, gelan antolatatu zait, din, bildu, zineman ikusgarri bat egin haiekin, aita amako, gai da, nunbait haurrek ikus dezaten kolegiura joan aintzin, beste eskuara ez dela bakarrik eskolako gauza bat, beste eskolet, beste haurrek ere egite dutela, haurrik ikusi dituzte pilotan, futian, dantzan, edo nitakitan nun, hori, zagutza hori, eta gero ere bugasuak jarru izan diten behen haugaz, gauza hortaz, eskuaraz izan da bakarrik, eh? Ez dakite eskuara bugasuan gehienek, eh? Na, egin dugularik 2017, 2017, konten ziren, ganot, biziki fier beren horretaz beti. Hori. Eta ordean, segit ezaten kolegioan urras bera, hor dudak edo izaiten, konzuten duzie. Eta gio hirugarren helburua da, erakasle horien, deskuri jamendotik ateatzia zen, eta... ez da ize, eh? Eta saretzea horiek ere, eta emaitea indar eta sustengu. Hala, eta lana emaitea ere. Eta gio, Nafarroako historia azeleratzen da egira, ikusteko hemen izan zen estatu independente bat, bere gaina zena, etzien elitea zen, eskorazari. Bon. Batu bere hutsak. Hena da, jabetzea, hemen, gila, ez da Parise, edo, konzituzia, bada hemen, izan da zeit. Eta gu gira hori. Eta hemen, garruze erre da, eta Moinolose erre da, izura erre da, eta zendako erre dira, eta eze gertatu da. Eta, hori da gu historia, ez dugu nion ikasi. Hala, eta bazen lukuzen jadanik jaun bat, oi, ez da gehiago, baina orduan ere bazen eta intzuen autua eta kemiatu zuen, eta hori guzia ikastea. Eta gio etxetier gorena, ari dugu ere erri-zerri pixkat azeleratzen, ez da hori argunt estalia zen gauza bat zen, argunt tapiza enbian zaharia, zen neok epatzen. Eta hori Jean-Claude egin du animaleko lana, eta horre guguan dut, liberti minden egin nuen, uste biharren urtean zen edo iduarrenean, ez dakit ez dira hemen ordukoa, baina etxetiaren eta jabeen historio hori eta ekoizpenaren erdia eta egin nuen. Eta batut lekukotasuna gukanak, hori bizi izan zuten amatxi bat edo han, eta nire errez hasi, komitzen, ikusi zuenarekin. Bada hor zeit, bazen guetako, baina argunt estalia da, hizkuntza bezala egin du. Hala, eta gero, korrika eskuaraldia genatot, eta aixialdi zentro imersibo bat, hor, haigudu bultzatzen burraso gazte horiekin, autetxiekin, hor, txihitza, biziki emeki doa gure eskuala elkargoa, emengo autetxiek ere ez dira, baitez bada, uiuk ari alde uzitat izan da dir. Hala, egoera, den bezala da, eh? Hala, eta hor, gaur ari gira, guai hasi dugu, gogo eta ziklo bat, formakuntza batzuen ditugu berriz, belanaldi berria baitira, eta ari gira hor, pentsatzen pixkat, ondoko 10 urtetan edo, ze egin ginezaken. Eta hor, saretze horrekin, eta hor dugu, belaunaldi guzitako jendia, maia ingurian guai. Bilkura horietan, ikastolatik, gaztetxetik, eta hori, plazer bat da, lehengu ezalako gazten dako. Eta hor duan, finitzeko, hene sola saldia, denbora joan baita, horren bat erdien izala? Denbora dugu. Egan honen, horren batez, etxen horren batez indut, mena, hemen ikusten dut. Segure gorkain galdeek gatik. Eize. Ustaz, importanta den gauza bat, metoda bezala, hori hene ofizioan ikasi hartu. Triptiko hori behar dula jabetu. Ekintzaz ari bagira, bakarrik, ekintza, bakotxak ikusten du, bere begiekin hizkuntza. Eta ikusi dugu, normalitatea dela, ez ikustia zapalkuntza, ez ikustia galtzen ari dela eta. Badugu luneta parean aldatzea meharra, badugu dekontaminatzea meharra. Hori ez dugu ekintzari so bakarrik eginen. Ekintzaren arazoa da, ekintza egin eta berriz egiteak aktibismora temaiten algaituela. Eta gudan, galtzen aldugu zentzua. Haini jendeari da lanean eta ez da problemaik, baina zendako aldu dira ondarean. Pesta egiteat, ez egitze, oartzen dira, zer da horren buru elburua, elburu komuna, hori zen? Eta orduan, ekintzak baititu bere rutinak, behar dira plantxak ekarri, gio behar da bestea behar du, ez da gintzaren txeka joan, xingaren txeka, bemo, kosten duzi, hori zen,
ekintza batean, eta hori adibidez, hartzen aldondik antzerki talde baten adibidea edo libertimendorena, jendea alduela bilkurarat, zu heldu zira, helburuak argi nituen. Na, haiek ere, denek, bederazka, berenak, eta izaiten alda, ni, era behar niz, behar dut, pixka bat, gorputza, istudio, ikasi, antzerkiarekin, eta istudio, hori izaiten alda helburua. Eta bestea da, ua heldu delakoz, banator, eta bat dira besteatzu, ua hor delakoz, ez no, ez no. Helburua, emeki, egitearen eginez, hor, salsa hartzen du, eta libertimenduen erraiten dira gauza batzu, erraiten bat dira gauza batzu, helburua hori bada zehurik, ez da, libertimenduen helburuak ere ez dira uai beti berdinak, hori ere ikusten dugu ari dela, eta normal da, hori bizia da. Beraz, ekintzaren inguruan bakarrik mintzatzen bagira, ez da aski, eusko, helburuaren formulatzeak eta komunki, elgarrekin partekatzeak, bukaeran bali bada ere, eta mentuaz, ebaluek eta libertimendunetako ebaluek eta egiten genuela ondotik zen, biziki argi, formulatua, errangabe, nik errangabe eran hau. Nik astetik banakien zentako nintzen. Bena, hori zer duzue, zeta gure baitan dugu ere, badakigu, nada, sortzea gune bat, guri espresatzeko posibilitatea izan dadin. Ez da aski ekintza, ebaluazea eta hori guzia beharrezkoa dira. Hara, hori da. Jo, arazoak ere baditu arazoak. Gure arazoa, galtzen ari dela. Ua! Eta galdua dela, ez da egamea, galdua dela, eh? Egan da, datu guziek, egiten dute, gain behera duela. Ego, ez pasizte depresioan erok zen, ez izte jendiak, gombe izan. Odean, arazoari so egoiten bagira bakarrik, sobera potoloa da, afera hori, sobera pareta gora da, hori norberak asumitzeko, hori zen zuen. Odean, elburu gora hori, arazo apal hori. Eta behiti emaiten gituen arazo hori. Eta elburua eskolaz nahi dut bizi, eta hemen da eskualegia, eta hemen ni eskualdona niz, eta ez da arazo indik hemen ez giten eskolaz bizi, eta nahi den argumentu guzekin. Hori da, halako, ez ditut besoak aski luze, bien erakusteko. Odean, ekintza hor da, elburua eta arazoa diuntatzeko gauza bat da. Ehak, behar ditu, nunbait, ez da egin, simbolizatzen ditu, inzikintza bat du, simbolizatu arazoaren kontzientzia eta helburuaren kontzientzia. Ena, formulatzen balin bada, horazen zuen, formulatu behar da. Triptikoaren abantaila da, formulatzen badituzu arazoa eta helburua ekintza aberastuko dugu. Formulatzen badugu ekintza, erranen dauku zerbait helburuaz. Ez da jendea heldu da zerbaitekin buruan. Na behar da formulazi, ez da aski ekintza formulazia, behar da formulazi helburua. Eta helburua formulatzen denean, ekintza desberdina izanen da mentuaz. Hora zen zuen? Adibidez, hau hori guzia biltzia, eta gero ondoti egiten zen, amena kantu bera kantaziko dugu, behar dute komunitate egin, taula gainean. Hori aize. Na gio mentuaz, amena ez dugu ia opari bat egin behar, zeit, erakargarri berentzat, joan diten zaitekin etxeat. Ogoitzapen bat gehiago, komentzu ze? Hara, erraiteko, ez dugu dozu dileatuik, bilkura egiteko dugu, no? Erraiteko, nola gauzak, ari bagira, hor, buskabat, xirik ordatzen afera horiek, hor? Hara, erraiteko, eh? Ene esperientziaz, mintzoniz, ez ziste obligatiak eta sinestea ez deuz, eh? Zenta, bestela, kontsumituko dugu ekintza. Eta ez da behar gauza festivalera joitea, egan hau, zenta zen untxadean, hiru egunez, gauta egunan, gure artean, eta dutxak, eta ez egitze jala, eta denboraren herztura guzietai kanpo, eta gio libertate osoan, eta gio artista horiek, eta zoin haiek dira gure irudi, eta behar diren produktuak hartuz, eta guzia, impecable. Hori, helburu bat, eta behar dut, denek bat dugula, guti daski, eh? Na hori baizik ez bada, eta sartzen bat dugu multikulturalismoa hor, zenta irikidura hori baita, ja balekoa, ez da joan behar, eh? Komizuzi, eta behar aldiz beste zait izanen da, ez da egiten, hori, arbeatzeat heldu baitira, kutzatzen du gehiago, talde motorrekoak eta hor. Na, helburua bada, unen beste laguntzaile ezartzea,
martxan, eta hori gazten artean, gazte belanalditik belanaldirat, halako ahalduntze bat gauzen eskutan hartzeko, eta hori eskuaratik pentsatua, nahiz eta frantzes eskuare egin behar den, eta hori da beti, hobetzen duzue? Ez da ber gauza izan, artistari hori izanen da, artistismoa, artien duenik, bestean, kontsumismoan, badunen ikusteat Copacabanat eta izio, artistismoa, ala hor den gauza, ez da gauza bera izan. Ez dira berdin arrazoinkatzen arazoa, gazteriaren arazoa, hor egin dugu, gazteria eta eskuararen arazoa, mentuaz, egozen zuen, edo arberatze eta festibelaren arazoa, egin dukezie, zuen plana zuek ere, helburua, kausitzea, eta ekintza bera, guztuzien nola modelatzen den, importanta da usteot. Hiruak lantzeak, helburua, eta uste dut gure languziarena, giro bat sortzea da. Giro bat, eta giro hori, agaz interesanta da, zera sormenezko giro bat da. Ari gira, ekintza agosarioak egite ditugu. Una, bon, diamunian berean, baga gizue, finida. Dia berriz, eta reusitu du gauza bat ikaragarria, eta diamunian gauza bera da, lanera banoa, segitze, kalera banoa, karrikara banoa. Konfetzu ze, hau zapetzea ikusten dut, behar gauza, beti dena esplikatu behar. Dok, ordean, dahi behar zire, Errusia mendi horiek, pentsatzen bada estrategia bezala luzarat, ez da bate gauza bera. Beti etengabe aizira arra kestionatzen arazoa nola behar dugu esplikatu, nola behar du planteatu, kai horta nola pasatu da mena, mena bazen mentoz beste zerbait ikusteko eta. Guztu ze, beti ari gira, horren fintzen, eta hori giro bat taldean egitea da importanta, eta giro bat sortzea gure erimuan horrekin, eta arras, ez du personalki, arras kitzikagarria da, eta iziari baloratzen gaitu, nahiz eta bongora berak izan. Eta, uste dut, epe luzeko delakoz, lasaitzen gituela. Delako, depresio ikaragarri hartaik. Eta azken hitz, nahi bozu zari, hala, Senek, ez dakit zaharra zen, gazte gila zen gena, Seneken erran aldi bat, aldeko aizerik bada, nora duan dakien erantzat, izanen da. Erran nahi dut, gue esperantza da, noiz bait, edo noiz tenka omen, aldeko aizeak izaiten dira. Ez dakit gau gala dugun, agian ba, atxikimendu ondi hori eta hori guzia. Anartian, guk egin beharriko imer dugu. Gira egiten albea, izan dadin aldeko aizea. Guri da, hori da proposatzen azteko hemen, ordean, jiten badira, eta jiten direnean, prest izan egiten, hono gehiago biderkatzeko gure afera. Hara, mil esker deneri.